urte askotan hemen Euskadin bai, emakumea industria hurbiltzeko nork ez du egin sensibilizazio kanpainaren bat. Danok induguz, asmo onaz, gure kabuz, bai ikastetxeak, aldundiak, udaletxeak, nork ez dago egin. Emaitzak kontutan hartzen badugu, ba igual esan dezakegu alperrikako lana izan dela, ze emaitzak, beintza lanbide ziketan dauzen emaitzak, ba nahiko eskazak izan dira oin arte. Sartzen bagara oin dozein ikastetxeko industri gelatan, industri ziklo baten gelatan, zer topako gendun gela horretan? Bueno, ba, 25 ikasletik, seguraski, neska bat, neska bi, askoz jota, edo bat pez. Claro, horrek, hori nahiko argazki zergatik ez, lotxagarria dela esan behar dezakegu. Nire ustez, arazo global bat danez, bas, konponbidea globala izan behar da baita ere. Ez da bakarrik, ez gara barrido behauzi behar norberak egindako sensibilizazio kanpainetan. Gure ustez, nire ustez, kasu honetan beste proposamen bat egingo neban. Adibidez, zergatik ez Euskadi emetik ez dakit 15-20 urte barru erreferente bat bihurtu berdintasunean, ez? Berdintasun lurraldean bihurtu.